7:30 ikin naiz, preparatu, kotxe hartu, beti hasten da 7:00 gutxitan. Gaur niri tokatu zait, eta beste batzuei ere bai. Guk kale ikusten dugu izatean gure amari asko gustatzen zaio. Tolosan gaude, ez dakagu Miramonen bezain beste leku, baina ate honen atzean, ensaiatzeko gela, makillajerako eta pelukeria eta aldagelak daude. Jose Cruzek pauta batzuk ematen dizkigu, gero grabatzera joaten geranean, dena erresago eta azkarrago, grabatu ahal izateko. 5, 4, 3, grabatzen! Bai. Egun bada, eta ez azarretu. Dekoratuetan gaude, aberia Goenkaleko tripak. Eta horko hori, ja, boga. Ja, kamarak eta hor daude, ja jarrita, gure zai, bigarrengo sekuentzia dakau, eta ber, askar egiten dugu. Margari, igual horrekin agertu ditzu dezu. Vale. Zuk pinatuko duzu, ere ulertzen da. Ez begoz, alego gelitzu eta gero aten zira. Bankala egiten dute Tolosan, Iruneko plato batean. Kanpoko sekuentziak grabetu itxu Tolosan, baina badauz beste sekuentzi batzuk grabetako jute da zela beste hainbat tokita, eta horretarako toki ezberdinik erabiltzen zuen. Hau dana berria da ikuste zuen. Guk hau, ia oaindekan ez dugu estrenatu, hau dana, eta gero ja badago boga. Eta boga berritu den zutean ondoren. Boga sanuan boga. Bai, orain ja da boga. Gertatu zaigu, sartzea sekuentzia baten erdian, agertzea, igual andra bat, nekan egunero ikusten zaitut, ze ondo egiten duzuen, da agurtzen, eta moztu behar izatea. Aktoren artean, eta ez bakarrik aktoren artean, ze aktoreak ez diren pertsona askok egiten dute hemen lan. Azkenan daukagun oso harreman, oso harreman bila danokin.